François Bayrou lehen ministro berria alderdiekin hitz egiten hasi daia da, tokiko hautetxiei galdetu diegu, ongi ezagutzen duten politikariaren inguruan euren iritzia ezagutzeko jarraian eskainiko dizkizuegu erreakzio guztiak. Arratsaldeon ikusentzuleok, aktualitatearekin hasiko gara gaurko saioan, eta politikarekin jarraituz, etapa instituzional berri bat eskatu du EH bere lehen programa politikoaren aurkezpenean. Autonomia proposamena botere legegile eta fiskalekin, ahalik eta eskumen gehien lortzeko xedez. Asteragoaz! François Bayrouren izendapenak mota guztietako erreakzioak bildu ditu ezker eskuin gurean ere bai. Egonkortasuna behar dugu eta hori emanen digu, dio Jean-René Etxegaray Euskal Elkargoko presidenteak. Muturretan ez dauden alderdiek ulertuko dutela uste du. Intxumituek jada iragarri dute zentsura mozioa bozkatuko dutela. Ezkerreko blokeko diputatu den Peio Duforentzat goizegi da oraindik erabaki hori hartzeko. Zentsura mozioa bozkatu genuen, ez gogo honez, bortxatua ginerako. Guk erabakitako eta bozkatu ziren budjetaren neurriainitz botat zituerako. Orduan ez da hori demokrazia. Demokrazia da bederen elgarrekin hitz egitea eta lan egitea. Eta orain arte ez da egin. Ikusko dugu ondoko asteetan nola pasako den. Ezkerrera begiratzea ezinbestekoa izanen dela dio Anju Santamagia Akitania Berriko kontseilariak karguan iraun nahi badu. Eskualdean alderdi sozialistaren zerrendetan dago egun Anje, ezker abertzalekoa izanagatik ere, eta Frantziak deszentralizazio gehiago behar duela gogorarazi du. Niko opatzen diot François Bayrouri irautea Michel Barnier gehiago. Horrek eran nahi du Michel Barnier ukan ez duen abilezia edo ideekidura bat erakustea François Bayrouk ezkerrari buruz. Karguan irauteko zailtasunak izanen dituela uste du baita ere Modemeko bere alderdikide zentrista den Pepe Lamirandek, baina doainak badituela defendatu du. Gubernamentu hortan sartzez, difikultatu handiak badira eta ez dut ikusten nola egiten duen. Dohaina bazin eta ikusmodia ere bai, zabaltzeko gizon bata politiko aldetik zabaltzen du politika eta uste dut hortan azkarki haiko dela. Departamentuko bi hiriburuak, Baiona eta Paue, Jean-René Etxegaray beraz pozik bera bezala zentrista delako lehen ministroa eta lurraldea ongi ezagutzen duela nabarmendu du. Difficile à trouver, il me paraît être l'homme de la situation pour assumer cette fonction. Horrelako egoera zailaren aitzinean pertsona egokiena dela uste dut, dio Etxegaray. Kontrako iritzia du Pauetik gertuen dagoen beste hiriburuko auzapezak, Maulekoak, Louis Labado komunistak alegia. Pourquoi pas un ministre issu de la gauche? Lehen ministroak ezkerrekoa behar du naita ez, eta honek eskuineko politikak ekarriko dizkigu, ez da onargarria dio. Ça tombe sous le sol, et non, il a choisi un premier ministre de droite et de droite, quand même. Sozialistak, Europako Gilever eta komunistak elgarrekin dira. Eta errandute prest direla lege proiektu batzu bozkatzeko. Nahiz eta Bayrou izan lehen ministro. Ikusiko dugu. Ni ene adinean, San Tomas bezala niz, sinesten dut ikusten dutana. EH programa politikoa eta autonomia estatutuaren proposamena jendaurrean aurkeztu ditu asteburuntan. Egungo erronken aitzinean, Ipar Euskal Herrian fase berri bat irekitzeko beharra mai gaineratu dute, etapa instituzional berri bat. Tokiko arazoei tokiko irtenbideak emateko eta horretarako Frantziaren zentralizaziotik atera behar dela berretxitute, ahalik eta buru jabetza mailarik handien alortuz, eta horretarako autonomia estatutua sustatuz. Realitate nahiko gordina, krisi testu inguru batean bizigira, eta gure programa politikoaren helburua krisi egura horiei, atera bideak aurkitzea izango da, izan ekonomia arloan, arlo sozialean, ingurumena edo klimaren
arloan, baina gu hartzen gira Ipar Euskal Herrian ez dugula nahiko tresnarik arazoiei aurre egiteko, eta ondorioz, gure proposamen politikoarekin batera, autonomia proposamen bat erantzi diogu. Frantses estatuarekin akordio politiko bat formalizatuz eta botere legegile eta fiskalak izanez, kompetentzia multzo zabal batzuekin batera, orotara 24 eskumen aldarrikatzen ditu iparraldearentzat autonomia estatutu berriak. Ekonomia, soziala, ingurumena, etxebizitza, euskara, neurri batzua aipatzearen, arlo sozialean arazolagia suposatzen digun gai bat, da etxebizitzarena, eta guk etxebizitzan, aterabidat proposatzen dugu, bigarren etxebizitzekin bukatzeko, ze azken finan hori da arazo iturri nagusia, eta hau da egoiliak estatutua. Hau da Euskal Herrian urte kopuru minimo bat bizi izatea, etxebizitza bat erosi ahal izateko. Beste ardatz importantea Euskararena dugu, gure identitatearen funtsa hortan kokatzen dugulako, eta beraz guk Ipar Euskal Herriaren bere euskalduntze prozesu horren baitan, proposatzen dugu Euskararen ofizialtasunaz gain, murgiltze eredua aurre hezkuntzan, maila guzietara eta eskola guzietara zabaltzea. EH bai, hemen bai, Euskal Herrian posible da lemapean kanpaina abiatu du 2026ko hauteskundeetara bitartean. Pantxo Etxegoinek antzerkia eta jolasen bidez euskara praktikatzeko aukera eskaintzen die Angeloko ikasleak elkarteren bitartez hizkuntza ikasten dutenei. Baziren bi irakasle, Maitane eta Joel Iegamono, pentsatu zuten kursuetarik kanpo behar ongi izanen zela ikaslek ukantzezaten parada antzerkiaren bitartez ere euskaraz mintzatzeko. Eta azkenean bidean ezagri zituzten antzerki tailer horiek. Badira 2 urte 10 bat ikasleek antzerki tailerretan parte hartzen duten astero. Euskara lantzeko aukera eskaintzeaz gain antzerkigintza deskubritzen dute ikasleek. Entxeatzen antzerki labur batzu, esketxa batzu edo lantzea, egokitzea ere ikasleri, eta beraz, badira hemen jendeak ikasleak zuten egon daino antzerkirik egin. Eta beraz, ahozkatzea ikasten dugu, gogoan atxikitzea, testo bat zinez lantzea, personai batean sartzea ere, hori da antzerkia da, eta beste naintzinean, orkestea, obra bat, ez da automatikoki helburua urte astapen amaieran egitea antzerki bat, egiten barima dugu gure, orkespen tipi bat egiten dugu, zinez helburua da urtean zehar ikasle horiek parada ukan dezaten antzerki testu batzu, eta azkenean orain arte egin dituguna dira antzerki klasikoak. Giro gozoa sumatzen da ikasleen arteko harremanak sustatzen laguntzen duten klaseetan. Anitz egiten dute, eta elgarren artean hobeki ezagutzen dute, eta berezeki sartzen dira, antzerkiko personai hortan sartzen dira, eta berdenboran euskara ere biztan dena, lantzen dute, beraz eganezake kursuetarik aparte hori gehigarri bat dela. Klaseetan parte hartzen dutenen profila zaritu da Pantxo Etxegoin. Behar da egan, hoita 15 eta hiutan 25 urte artekoak direla. Baina egan dutan bezala, ez zuten sekulan antzerkirik egin, eta ni hagituan iz, zeze plazera hartzen duten, eta azkenia pentsatzen dut egiazki, deianik pentsatzen nuen, deianik nire antzerkilaria izana naiz, badakit denak izaiten algirela azkenen antzerkilari, eta plazer badela, eta beldurra usatzeko tresna hoberena dela, ausartzia aukaiteko, eta hori uste dut antzerkia hortako zinez ona den. Antzerki tailerrez gain solas jokoak ere proposatzen ditu helburu bera lortzeko, euskaraz hitz egitea. Jola diferentak egin arazten ditut, hor ere helburu bera da, kurso zinez eganezake oinahizko gramatikatik eta aparte, ukan dezaten txantza eskuaraz mintzatzeko eta eguneroko egoera batian. Antzerki tailer hauei esker Pantxoak berak asko ikasten duela aitortu du. Eskual kultura erakotetik joan nintzelarik egan nuen, behar nuela segitu, enetako garrantzitsuena da eskual kulturaren transmititzea, euskararen transmititzea eta eskual kulturaren transmititzea. Beraz, hori entzeatzen izegitea, eta nik egaren dautzu, azkenean hori eginez anitz ikasten dut.
Ni haurek anitz ikasten dut, eskolaren gaietaz, eskol kulturaren gaietaz, aniz galdera badituzte ere, biziki jakin minusuak dira, ikasleak badute kuriositatea, eta nik ere behar dut kuriosa izan. Eta beraz, entxeatzen iz, xumeki, beran entxeatzen iz zerbaiten emaitea, eta hek emaiten dautatelarik, nik ere aniz esko eta biltzen dut, enganik. Antzerkitailer edo solas jokoetan parte hartu nahi duena, Angeluko ikasleak elkartearekin harremanetan ezarri behar da. Baionako Gabonetako ikuskizunek aitzin jarraitzen dute, naiz eta aroak ez duen gehiegi lagundu asteburuntan ere. Ospatu dituzte bai hainbat ikuskizun tartean, Akuma konpainiaren desfile eta ikuskizun piroteknikoa. Irudi ederrak utzi dizkigun ikusgarria eskaini dute, publikoaren gozagarri. Eta guk ere, irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa zuen gozamenerako. Ikusentzuleok, bihar arte!